Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafea irratsaiora. Esan genizuen urte aldaketarekin gure nortasuna ez genuela aldatuko eta beraz gaur asteazkena denez musika izango da protagonista. Tira, batetik asteazkena delako eta bestetik urtarrilaren 8 ere badelako. Gaurko egunez 1935ean Elvis Presley jaio zen, estatubatuar rock abeslari eta aktorea. Historiako musikaririk garrantzitsuenetako bat. 12 urte zituela bere bizitza markatuko zuen opari bat jaso zuen, gitarra bat. Amak ez zuen nahi semea biziketan ibiltzerik. Istripuren bat izango zen beldur. Horregatik oparatu zion musika tresnau. 1956erako Elvis izar bat zen. Hound Dog diskoak musikaren munduan leku eman zion abeslariari. Bere abesteko estilo bereziaz gain, Elvisek beste berezitasun bat ere bazuen, dantzatzeko modua. Elvisek abeslari izateari utzi eta ikono bihurtu zen. Crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple gang. Let's rock. Everybody, let's rock. Nik beste izen potolo bat aipatu behar dizut. David Bowie, jaiotze izanez David Robert Jones. 1957ko urtarrilaren 8 jaio zen ingeles abeslari, multi-instrumentalista, aktore, disko ekoizle, margolari, moldatzaile, bosta markadaz pop musikako izar garrantzitsuetako bat. Mick Jagger, Iggy Pop, John Lennon edo Brian Eno bezalako artistekin lan egin zuen eta artista gaztekin ere kolaboratu zuen. Haien ospari nabarmen lagunduko zielarik. Lenny Kravitzen kasu, Ziggy Stardust edo Let's Dance dira bere ibilbideko disko mitikoetako batzuk. Bowiek zinemagintzan egindako sartu irtenak ere ohikoak izan ziren. Bere pelikularik ospetsuena Gabon zoriontsuak Mr. Lawrence izan zen Nagisa Oshimak zuzendua. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children lose it, let the children use it, let all the children boogie. Eta 2006ko urtarriaren 10ean 69 urte bete eta Black Star albuma atera eta 2 egunetara gibeleko minbiziak hil zuen Bowie bere New Yorkeko etxean. Bowiek behin bakarrik bisitatu zuen Euskal Herria. 1997aren uztailaren 17an izan zen. Anoetako belodromoan eskaini zuen kontzertu batean. 5.000 lagun inguru bildu zituen emanaldi horretan. Bowiek bere kantu ospetsuenen errepasoa egin zuen eta 18 abesti interpretatu zituen kontzertu batean. 2004ko udan Euskal Herrian berriz jotzeko asmoa zuen abeslariak, baina urte hartak uztailaren 14an Bilbon eman behar zuen kontzertua bertan bera geratu zen Bizkarreko minaren ondorioz. Ara. Esan daiteke Peio Reparazek beraz, David Bowie baino ikusle gehiago izan dituela Euskal Herrian. Bastante gehiago. Esan genezake baietz. His long black hair, his animal grace. The boy in the bright blue jeans jumped up on the stage, played his stardust, sang songs of darkness and disgrace. And he was all... Ingalaterrako beste abeslari bat aipatuko dizuenik. Gaur, Cynthia Erivoren urtebetetze eguna da. 1987ko urtarriaren 8an jaio zen Britaniar aktore eta abeslaria. Bolo dabil oraintxe bertan Wicked pelikularengatik. Hainbat sari jaso ditu Eribok, besteak beste, Daytime Emmy sari bat, Grammy sari bat eta Tony sari bat.
baita 2 akademia sari eta 4 urrezko globo sarietarako hautagaitzak ere. Egoterako izendapen guztia jaso dituen artista bakanetakoa da. Eriok Elfaba zur mamitu du Wicked fantasiazko film musikalean. Filmaren soinu bandaren ekoizpenan ere parte hartu du eta bertako 7 abesti interpretatu ditu. Tartean, hau. Instead of flying off the handle, I hope you're happy. I hope you're happy now. I hope you're happy how you hurt your cause forever. I hope you think you're clever. I hope you're happy. I hope you're happy too. I hope you're proud how you would grovel in submission to feed your own ambition. So though I can't imagine how, I hope you're happy Right. now. Elfie, listen to me. Just say you're sorry. You can still... Bagoazen, musikari gehiagorekin, urtarriaren 8 urtebetetze asko ospatu behar ditugu eta gaurko egunez jaiozen Damiano David, italiar abeslari eta musikagilea, Maneskin taldeko abeslaria. Edo Noah Cyrus, estatubatuar abeslari, kompositori eta aktorea, Miley Cyrusen aizpagaztena. Baina kanpokoak aipatzeaz gain, Euskal Herriko musikariak ere aipatu beharko ditugu. Gaurko egunez 2021 zendu zen Javier Hernández Boni, Nafar rock musikaria. Barrikada taldeko, gitarra jotzaile eta abeslari izan zen. Clandestinidad. No es muy difícil claudicar. Esto empieza a ser un laberinto. ¿Dónde está la salida? Estás asustado. Tu vida va en ello. Pero alguien debe tirar de gatillo. Infantil sueño de loco. Eta tamalez eriotza gehiago, duela 45 urte gaurko egunez, Ana Teresa 59 urteko gaztearen gorpua aurkitu zuten Loiun. Orduan jakin genuen, bortxatu eta labankadaka hil zutela. Sondikako ikastola batean euskara hobetzeko klaseetara joan ondoren egin zioten eraso, Bilbotik 12 kilometrora. Goizeko 10etan aurkitu zutenaren gorpua, zartzar batean, biktimaren bizilagun batzuek, biluzik zegoen, indarkeriaren eta sexu abusuen zantzuak zituen. Hiltzaileak bataion basko espainol eskumuturreko kideak izan ziren, edabidietan aldarrikatu zutenez. 80ko hamarkadan Euskal Herrian egin zituzten baiketa eta bortxaketa ugeretan lehena izan zen hau. Ez da inoiz inor epaitu izan krimen honengatik. Minek ez aldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria mendira eraman zaitu, negar zoriak gaurkoan ez du kantatu. Behar txoriak ardaska berri bati begira, lur biluzira erori dira, zure negar malkobia. Tira eta ezin aipatu gabe utzi, atzo Tibet astindu zuela 6,8ko indarreko lurrikara batek. Ondoren gorduetan gainera 500 gora erreplika zenbatu dituzte. Bertako agintariek esandakoaren arabera gutxienez 126 hildako, 188 zauritu eta 30.000 ebakuatu eragin ditu. Eta gurean atzo 51 urteko langile bat hiltzen Gasteizen, ondea makina batek harrapatuta. Ezbeharra Baskonia eta Alabes taldeen futbol zelai berriak egiteko lanetan gertatu zen. Ez da giro ez, albiste txarrak alde batetik, giro zakarra bestetik, eskerrak musikak salbatuko gaituen. Ea ba, doinuetatik aratago tartean, Jon Zubiaga elkarrizketatu du Gartxotek eta bere abesti kutxunenak kontatu dizkigu. Eta Jon Moma etorriko da elkarrizketa akustikora. 2021 etorri zen lehenengo kafea hartzera, baina proiektua pixka bat aldatu eta berriro izango dugu guran. Eta Josune Belez de Mendizabalek urtea zorionduko digu eta euskalo zema gauza gehiago. Ba, horixe, urterriak 8 dituela, asteazkena dela, eta hau, 2. kafea dela, ongi etorri guztioi. Zuekin, Julen Goikotxea hor begoz egunon? Baita zuei ere.
Eta zuekin, Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Bai, a ber, berriro, zuekin, Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Hor. Eta ni goiuria zeizarandia nauzue. Egunon. Egunon. Ondo? Txarrak enduta. Gogoratzen alzara denbora gelditu eta ametsak piztu ziren itzali gabeko gaua. Esan bezala ongitorri bigarren kafera irratsaio honek 884. saioa du, 1000. prestatzen hasiko gara, Julenek esan zigun abenduan zela, eta abendua Nik esan pasada, abendua, eta ez nuen urtea zehazko. ez zauzut maiatza inguruan izango dela, eta orduan pentsatu beharko dugu, Hemisferioz nola aldatu nahi. ospatu, ara, begira, ez da txarra, bai? Baina esan bezala urtarriak 8 ditu, gu hementxe 3 gara, Laister 4, eta Janus Lester abesten ari da, ez gaitzala, loak harrapatu. Ez gaitzala loak harrapatu. Ez gaitzala harrapatu. Eta beraz, nero ni hasiko naiz, maite dutak Oso elkarra banatzen, abesti hau. Bazen gara, noiz baitzu zeu hasteko. 884 saio behar izan ditu bigarren kafeak, goiuri izateko lena bere maite duta. Baina, inoiz ez da berandu. Ez kontua da oso aproposa dela abesti hau, kontatu behar dudan maite duterako. Izan ere, badakite entzulek zebein baina goietan kontatu dut, lo egiteko arazoak dauzkadala. Azken aldian, ondone milen, baina gaur berriro ere, goizeko ordubietan esnatu naiz, eta ez naiz berriro lokartu. Eta horrela ibili naiz, ez gaitzala loak harrapatu, nik enau harrapatu loak, eta esna, eta ez naiz berriro lokartu, orduan ere gaurko maite duta da, dira, hobeto esan do, ordu eremuak. Ara, Ordu eremuak maite ditut. Ze, nola esna nengoen, ordu bietan, ikusi ahal izan dut, zuzenean, nik ikusten dudan telesail bat, estatu batuarra dena, eta botatzen dutena, astearte gauetan, eta orduan gu lo egoten gara, ordu horretan. Eta orduan ikusten dut, asteazkenetan telesail hori, ja, igotzen dutenean, plataforma digitaletara. Baina nola esna nengoen, estatu batuetako orduarekin ikusi ahal izan dut, orduan, maite ditut ordu eremuak, ze estatu batuetan ez ziren goizeko ordubiak, niretzat baziren. esnatu batuak, ingo dugu txiste. Oh! Venga, guazen, jarraitu ondo ari zinen da. Venga, Baina gustatu zait, esnatu batuak. Venga, jarraitu. Zer gehiago gertatu zaidan? Gure lankide Iñigo Asentzio Kolonbian dagoela, eta bere ordutegiak bai? ere, ez duela bat egiten gurearekin, beste ordu eremu batean dago, eta orduan, hitz egiten eritu gara, segunean zehar ezin dugu hitz egin, bera lo dagoelako, edo parrandan, edo gitarra jotzen, eskaintzen, eta orduan, gaur, aizu, Julen ez jarri horpi hori zeinok Instagramen, Hemen ez dagoen batengatik ez aritu gaizki esagaz. gaizki, zein esan dut gaizki. Ezagutzen zaituztet, bai zu eta bai Eire Maia ere. Beraz, Gau gezurra da. Esan duguna da, bai. kontzertuak eskaintzen ibili dela, eta hori argi eta garbi utzi du berak Bai. Instagram kontuan, beraz. Hain oskit badakigu, baina zuen aurpegia ikusi besterik ez dago, komentariak egin dituzten bitartean. Kontua da, bai. aritu naizela berarekin izketan, eta interesgarria izan dela konbertsazioa, eta ordu ere muengatik ez balitz,
ba ez litzake gertatuko, elkarrizketa hori, beraz, nire gaurko maite duta, ordu eremuak. Denak dauka, bere alde honago, Juri. Bai. Ikusten duzu. Eta gainera, badakizu deskubritu nuela, guain dela gutxi. Hemen, deskubritu nuen ematen dut, badirudi irakurri duzula, ez dakit nongo liburu batean, edo ez TikTok bat. Banekin hori zango zenula. Nik orain arte pentsatzen nuen, bida, gaur dira 10:21. Hemen, Tolosan. Euskal Herrian 10:21. Joaten balin bazara, Kolonbiara, izango dira, goizeko 4:21. Asmatu egin dut, ez dakit oso ondo, zein den ordu aldaketa. Bale, 4:21. Edo, joten balin bazara estatu batuetara, 5:21. Ez? Aldatzen dena, ordua da, minutuak ez. Ez! Ara? Herrialde batzuetan, minutuak ere aldatu egiten dira. Samorru. Ui. No? Osa, ja pixkat eskuadarra guen ditorrek, Te gustaba. Bai, pentsatzen nuen dena zela. Ordua bakarrik, minutuetan denek bat egiten genuela, eta ordua zela aldatzen zena, ez? Munduko adibidez eremu batzuetan ezin dizut esan, ez dut, prestatu egin behar nuen nagoen, ez dut. Demora izan dut, osoan, Zut prestatu, eta ordan ezin dizut esan, baina, minutuak ere aldatzen dira, hau da, orain 10:22 dira hemen, eta ez dakit non, begiratuko dut, eta gero esango dizuet, baina, non bait dira, igual, 7 eta 16. Erraroa da, Bai. Oixe, gaur kontatzeko nuena. Hogei arte zenbatzen ikasi du ilo. Tira, Julen, zure txanda. Badator udaberria. Ze? Badator udaberria. Haure bai beste herrialde baten izango, ez da? Badator udaberria. Nora? Euskal Herrira. Bai? Bai. Bai, Iruia eta Barru. Udaberri ez dakit, baina sekulako goa izatorri da. Eta, ez besterik gabe, ni Tolosara irratira etortzen naizenean, normalean autobusez etortzen naiz. Eta autobus hartzera joaten naizenean alegian, beti lagun batekin. Bera ere Tolosara etortzen da lanera, eta elkarrekin etortzen gara. Eta biok ziklismo zalea gara, eta badago pertsona bat, ez dakigun orden, baina goizero, gu autobus hartzen dugun garai buelta horretan, bizikletan pasatzen da. Berdin dio, euria egin, haizea egin, eguzkia egin, edo berdin dio. Ez dakizuen orden. Ez dakigun orden, badakigu ez dela gure herrikoa. Nola dakizu ez dela zuen herrikoa? Gu oso gutxi garelako, eta danak ezagutzen garelako. Eta, aurtengo ikasturteko kontua da, eta fijatzen hasi ginerako ja hotz egiten hasi da hasia zegoen goizetan. Orduan, gizon hau pasatzen zen bizikletan, beti goiti berainoa arropaz jantzita, eskularruak, aurpegiare erdi estalita, esate genuen, rote da egunero pasatzen da, ordu berean, berdin dio euria egin, hotza, eta esate genuen, deskubritu behar dugu, norrote den gizona, aurpegiare jarri beharko diogu, eta gaur, dagoen egoaizearekin, han pasada, baina gaur aurpegi ikusi diogu. Lehenengo aldiz ikusi diogu aurpegi, berak ere ja, beti jende iguala berdin egoten gara autobus geltokian, eta pasaeran beti kaso egiten zuen, eta gaur pasada aurpegi ikusi diogu, eta baiestatu du euneko unean, ez dela gure herrikoa, horren deskubritu behar dugu, nongo gote den. Egia da goierri aldetik etortzen dela, ez dakiguna da, ja ordurako, goiti berako bueltan etortzen den, edo orduan etxetik atera, eta basatzen da 8 eta 4 den inguru horretan, eta izu gaur aurpegia jarri diogu, lehenengo aldiz, ez duelako aurpegiko babes hori eraman, eta horregatik esan dut, gaur nola giro epela dagoen, atorrela udaberria. Zoragarri? Eta zuk ere, zer maite duzu? Azkenaldian zaletzen disko album osoak entzutea. Kotxean hartu nun ohitura diskoa jarri, kotxean CD-a, eta hori entzuten juteko. Eta atzo gabian deskubritu nun lehen urteko Durango azokako igual 10 diska askatela, eta ez entzun ez direki joandikan ez da bat. Eta keston ilusioa eintzen, orduan gaur goxean jo naiz hor 10 diskakin kotxeaino, eta hor lagaitu, eta goain ordenatu behitut. Eta ilusio handien ditegia esan, beste soinua dakalako askoz obia CD-an entzutiak, eta baita ere ez dakaulako ohitura diska bat entzun eta hasita buka entzuteko. Beti kanta soltiak eta orden hori errespetatzea eta kontzeptu hori harrapatzea, eta ez dakit horta hoitzen nahi naiz, eta asko gustareit egia esan.
Eta hoxean ere maiteuta, diskakin hainizela berriz konektatzen, eta nire generazioan uste ez dela pasatzen, egia esan. Euri, hementxe izan dugu, belaunaldi ezberdintasunaren adibide oso argi eta nabarmen bat. Esan duenean, CD-an asko zobeto entzuten dira, etorri zein niri guk CD-ak entzuten genituen, eta esaten zigutenan viniloan asko zobeto entzuten zela. Eta disko osoak entzuteko ohituraren kontu hori, gure garaian horrela zen. Gu disko bat erosten genuen, eta diskoa entzuten genuen hasieratik bukaerara raiatzen zen arte, eta raiatzen zenean, uzten genuen, hortxe, basoak eta usteko, baina esatea, entzun behar genuenik CD-an asko zobeto entzuten da musika. Belaunaldi arteko arrakala, Bai. Jolas bat egingo dugu. Bereziki, streaming bitartez jarraitzen nola telefonuan nola... gaituzterentzat. Bai, a ber, Eire eta Julen. Nik esango dizuet. Gauza bat, Bai. ekintza bat, eta zuek irudikatu egin behar duzu ekintza hori. Hau, bereziki, streaming bitartez jarraitzen duten entzuleentzat, ze bigarren kafea irrati tradizionalean egoteaz gain, badago Twitchen, Facebooken, YouTubeen, Ixan, leku guztietan gaude. Vale, beraz, Eire, Julen prest? Bai. Vale. Bueno, ez dakit. Nik esango dut akzioa, eta gero 3-2 bat, eta zuek egin behar duzu. Vale. Argazki bat atera. 3-2 bat. Vale, oso ondo, berdin. Vale. Kotxiko lehiatia jetxi. 3-2 bat. Bai, a ber. A ver. Txen, hemen gertatu da, eta guain irratikoentzat esan behar dugu gertatu da, Julen zarragoa dela, eta Julenek lehiatia botoiarekin jetxi duela, kotxekoa, eta Eire dela hemen gazteena, lehiatia jetxi duela manibelarekin. Kontrakoa behar luke. Ez, egia da, Nikola ingo nun, gezurretan aritu zara orduan. Ez dakit, berez hola, baino ez. Presionatuta sentitu da, bazekielako zer gertatuko zen, eta ez gintuelako nabarmen zaharra garela. Zuri gaztena izun sentiara zila zei. Bueno, trampak egiten baditugu, nik ez dut jolazen zei. Eskerrak dagoeneko gurean dugun Josule Berez de Mendizabal Fernandez de Garaialde. Bere maite duta elkarbanatzeko edo hori eskatuko diogu, eta bide batez urte berri on. Urte berri on, kuadrilla. Orain bai ez da, alan esan genuen, ez? Esan genuen bai. Lehenengo aldiz, orduan egin behar genuena zorion du urte berria. Bueno, urtarrilak 8 ditu gaur, bai, alaxe. Bueno, baina bueltatu naiz nere bidaia sideraletik. Ai, gabonak, nere maite duta, gabonak amaitu direla, juhu! Ez naiz batere zalea, eta gero konturatu naiz, uzten diatela olako aje bat, eta ez naizari janariaz eta edariaz, baizik eta hartu eman hoiek derrigorrezkoa direnak, batu behar zarela, bai, nire ez diate oso egiten, eta bueno, bai, hasta amaitu dira, luzeak intzaizkit naiz eta oporrak hartu nituen abenduaren bukaeran. Hau da, ez nazegon abenduaren 20-tik, zuekin nazegon egia da, baina nazegon oporretan 20-tik, holan eskola nagoan nintz bezale, ez. Baina, egin zait pixkat, holan, ja, urte zarra, urte berria etorri, eta orain zer. Eta, bueno, hori, erregeekin ere amaitzen direla oporrak, umeenak behintzat, eta nila gogotxu nengoen, bueltatzeko. Ez dakit, badut zerbait barruan, en plan, bueno, eta aurten zer, ez da? Antzerki gileok beti gaude holan, eta sortzaileok, eta orain zer, proiektu asko dituzu, bueno, ez, baina, bueno, emozionatuta banago, eta hau esan da, bueno, ez nazazue hartu krintxe bate moduan, baina, bueno, jazta, amaitu dira, eta ondo, eta helduko diot beste gauza bati, nola ibilizaeten orain jolas honekin, beitu, argazki ateratzearena, biek induzue, Eirek eta Julenek, biek induzue, holan, mobilarekin ingo bazinute bezala, ez da? Holan, holan, pintza eginez bezala. Lauk marraztu bezala. Hori da. Beitu, nik ingo nuke horrela,
aber nola saltzen diogun hau irratiz zentzuten ari den entzuleari, baina haulan, heldu bezala zer eta objektiboa, eta gero klik, bai? Osa, argazkilaritzan ibilitakoek ni ez, baina, bueno, nik izan nuen olako reflex bat eta, bueno, garai baten ibiltzen nintzen argazkiak egiten, eta holan egiten genuen, klak. Eta oraindik nik badaukat lagun bat, holan egiten duena, kak, argazkia. Edo mobilez hitz egitearena, beste keinu bada ere belaunaldiaren kontua esaten duena, ez? Hori da, Beito, Julenek egin du, pixkat surferoek erabiltzen duten keinu hori, olatu ona, Ba, hori baina telefonorako, klaro, guk hartzen genuela, deskolgatzen genuelako katxarro hori, ez? Fijoa zena, klak, klak. Eta gerora ere bai, oso moderno izan ginenok ere bai, eta genitunak mobil berri hoiek, lehenengo belaunaldikoak ere, hoiek ere tapa zeukaten, klik, ez? Eta antena. Irekitzen ziren. Beraz. Zer, Julen? Antenatxo batera ateratzen zitzaiela horrela horuntza. Bai. Ez ematen zuen, nola da, walkie-talkie, walkie txiki, piki-riki, ega! Nola aldatzen diren, garaiak. Ai, nola aldatzen, eta gokitzen gara, Gokitzen gara, edo zertara. Bueno, ni pixkat zartuta nago teknologikoki, baina bai daukat hor olako blokeo bat ez zaidala gehiago gustatzen, eta orduan, esatu, beste norbait egiten badu, baina hori ere pixkat morretea bada, pixkat olan, beste lagunak baldin baituzu kontrolatzen dutenak. Hala eta guztiz ere, nik uste du, laukote honetatik, igual zahartza-harrena ni naizela ez da Julen, esan dugu belaunaldi, baina ze gauza den. Gora goazenean urteekin, esaten dugu, benga, ni zure taldean, baina igual. Ni 86. Koa. Bueno, beitxu, olioaren egiten dut. Bota kasik, ez, behatzi gehionik, zazpikoa ni. Ene. Baina horrek ez du zertarako balio, emakiek ez du zertarako balio. Hori egia da, eta ni gainera aknea daukat oraindik. Beraz, horrek beti egiten nau pixkat gazteago. Eta ni almonduta jaio nintzen, así que, jazta, horrekatu egiten dugu. Bueno, gente, pues urte berri hon, Urte berri hon. Berdin. Ondozi duzu urtea, jantzen dituen matxak. Bai, baina gauza bat gertatu zitzaigun. Nik beti jate ditut, honetaz oso harro nago. A ber, hau kurrikulunean jartzea edo ez, honek ez digu ezertan, ez? Egiten hobeak edo, baina egia da, nik matxak beti jate dituala, tak, kanpaikadekin batera, ondo. Aurten hasi, baina irenste ditut, eta dana, murtxikatu holan, lo justo, dokan estrategia, eta, haizu, 12. eta oraindikat bat nuen faltan jateko, eta osabari begiratu, eta osabak esan zian, niri bi falta zaizkit, eta ere junaiz denboran, beraz. Pentsatzen hasi ginen, klaro, gure akatsatzen izango. Igual akaso, bakizue olako kopak saltzen direla orain, matxak barruan, eta gero jausten denean, bertan txampaina dena delakoa. Igual akaso gaizki zenbatu zituztela dendakoek, edo olako kopak betetze dituztenak matxekin. Hori pentsatu nuen, nien nintzen ekibokatu, Aha. Badago Instagram kontu bat dela You Had One Job, hau da, lan bakarra zenuen. Ez? Eta agian kalean margotuta balin badaude ez dakit, segidan 8 iruki, eta batean urrengoa marrazuta dagoena da karratu bat. Da gaizki marraztu duelako norbaitek, eta berez irukia zen, bada, You Had One Job, ez? Hauxe bakarrik egin bartzen nuen, eta gaizki egin duzu. Matxena ere, Jesus, begira, matxen ze horretan, egiteko garrantzitsuena izango da, 12 jartzea. Eta urtean behin. Eta urtean behin. Nere One Job nik ondo egin nuen. Beste batekin guztien gaizki. Baina jan dituen eta ondo. Horri bili ginen, telebista aurrean zer ikusi, zekate ikusi. Hori bili ginen, azkeneko momentura arte, txak, zapin egiten. Hau, ezkenik, ikus nahi dut, nik bestea, asko hitz egin da honetaz, baina nahi dugu ikusi. Bakizue gazte izen egin zituztela aurten ere bai, ez? Kampaina ETV-ek. Eta zitako hotza egiten zuen, baina dea zegoen plazan. Ja, horrek beti harritzen nau, egia san. Hauek ez dakate etxerik ala. Bueno, ez, baina.
Ez, baina, bueno, bai, hotza handia zegoen benetan, eta beraiek hain fresko, nik ikusi nituen, eta bai, komentatu zen, atzamarrak pixkat urdin ere bazituzten. Bai, bai. Erreza, Baina, hortxe, kuriositatez ere ikusi nuen, gero ere, esan behar dut gauza bat, pasa nintzen, handik ja 2 ordutara edo, ama bizi da horre inguruan, eta gurutzatu nuen Plaza Berria, eta aurten ere, orduan gogoratu nintzen, iaz ere gauza bere egin nuela. Ze zikin. A ber, gauza bada jutea, baina beste gauza bada, a ber, puxika hoiek, eta ez dakit, ondoan zakarrontziak daude. Badirudi egun berezietan aztu egiten zaigula, ez? Bai, hala irutu zitzen niri. Zaizkigula, ikusi ditugu, bai, lurrean hori da, puxikak, poltsak, opariak, atontzeko papera, dena lurretik botata badirudi, nola, egun berezia den, denak bosta xola, baina ez, hori birziklatu egin behar da. Bai, hori da. Josune, Gasteizen, polbora asko? Behin kanpaikadaren ostean? Nik aurten esango nizuke gutxiago entzun dudala. Baina bai, entzuten dira. Baina gutxiago iruditu zait, ez dakit, den pertzepzioa bakarrik, nahia desioa, ze, askotan ere irakurtzen dugu ez dala bat ere ona animalientzat, txakurrentzat eta holan, eta, nik ez dakat txakurrik, baina, askotan ikusi dut, eta lagunek ere alan adirazi dute. Orduan, pentsatu nahi dut, kontzientzia hori ere badagoela nunbait, baina gero, batzutan gauzakolan ospatzen dira, ez? Zaratarekin, pues hori sua, magia horrekin orduan, baina niri iruditu zitzaidan gutxiago. Niri ere bai, naiz hiri batean bez, nire txiki batean bizinez, baina nik ere sentsazio izan du, gure herrian ere, batzuk armairu ondo betetzen dute, Gabonen atarian suziri, petardo eta antzekoekin, eta aurten, sentsazio izan dut, inoiz baino gutxiago erabili dituztela edo zituztela, eta aizu, niri horrek poza ematen dize, enaiz bat ere horrelako gozen zalea. Guri aurkakoa, Gu bat eginan, soziedade baten nite dugu Zumaiko portuan, eta hor soziedadeko batzuk petardo pilua erosteitu, baino kajak eta kiluak, eta amabilak pasata, ateatzea, eta hor kanpoan kiston petardo batea, eta herriraka gindoa zela, kriston katxaperuak, zu artifizial pila bat, baino pila bat, ematesun herriko festak ziala, eta komentatu genuen, zenbat, zeba, berrezkoa dau. Ez dakit, nire iritzia da, baina, nahi sentzazio emantzin, normalean baino gehiago, padana. Beraz, zonaldeka ezberdina izango zen leku batzutan, hobetoago gehiago izango zituzten, eta ondo prestatuta egongo ziren, horrelako gauzen zaleak direnak, eta aldiz beste batzutan, gutxiago, erabiliko zirela, dirudi. Josune, gizu pila bat pegatzen dizula txakur bat edukitzeak? A ber, azaldu hori. Zergatik, erretzea ere bai, askota galdetu diate, erretzen duzu eta ez, eta holan esan, ez? Ez, sekulan ez dut erre, eta zergatik, zergatik. Erretzen ez nuke esango gainera, nola, hain kirolaria zaren bizikleta hartu eta hueltaka ibiltzen zarela, eta zure paseo luze horiek, eta ez, erretzarena ez, baina txakurra edukitzarena, esan, ez dakit, baina irudikatzen zaitut, horrela... Txakur mota. Tamaina ertzenekoa, hau da... Perro de agua. Bai. Uretako txakur bat. Baina, zergatik esaten nahi zaeten hori, nik uste, Zergatik. Nik nire txiribuelta partikularra emango dut. Pues itxura hau daukadalako, hilek iskurra daukadalako, eta ni pixkat pertsonak batzutan, eta hau aspaldian obra batean, antzeslan batean esaten nuen, pertsonak nik zailkatzen ditut animalien aurpegiaren arabera. Bai, orduan daude, zaldiak edo txakurrak direnak. Txoriak ere bai. Txoriak ere bai. Badaude ere bai, zelan da, igelak. Bai. Ez? Eta, hori, txori, arrainak badaude batzuk ere bai. Nire paratzen zait hau. Jendeak, pertsonare txoriak. Nik uste dut, zuek, pentsatu zua,
La. Txakur aurpegia dudala. Eta horregatik jarri nauzu, ilonekin perro de aguas. Imaginatzera gaiz, Eire eta Josuneren mugikorretan, telefono zenbakiak, Josu eta igel bat, Maitane eta txori bat, sailkatuta animaliaren arabera. Bai, Josun, ez dakit egia esan zergatik gauza bek izatzen dira batzuetan energia kontuak eta horrela mistiko jarrita, ez dakit zuk pegatze bada pertsona mota bat eukiko zuna txakur hori. Bai. Ez dakit garatzen, baino basea pertsona mota bat nire ustez. Bida, Josune. A ber, batzutan planteatu dut, txakurrako oso jatorrak dira, naizetan ni, ez naizen oso animalizalea, ez dakit nola esan, baserrian, Aiton Amonek betidanik eta katuak ere bai, katuekin ez naiz batera ondo konpontzen, osea, da, bere leku batetik eta ni bestetik, eta elkarri begiratzen diogunean, egiten du horrela, plas, osea, bakoitza bere aldera, zerbait ikusten didate hor, begien barrenean, eta nik beraiei ere olako beldurra edo, eta txakurrekin, ez diate kasu askorik egiten, baina dira formalak bezala gerturatzen dira eta begira gehatzen zaizkit. Igual konfundituko naute bai beraiek perro de aguas batekin edo. Baina beti iruditzen zaizkit oso jatorrak direla, baina klaro, gero, esango dudan hau, ez da bat ere korrektoa, baina, claro, beste txakur batzuekin erlazionatu beharko lirateke, parkera joan beste pertsona batzuekin, eta niri hori, asko sozializatu berda, hori egia da. Soziala nahi zartu, baina ber, ez. Nik batzutan, ateatzen garenean etxetikan eta paseo edo korrika edo dena delakoa, eta parke batzuetatik pasa, eta guko lan esaten diogu, txakurraren ordua da. Hortxe daude guztiak txakurrekin. Egiten, eta egunero duzu, ematen duela comunidad de vecinos y una reunión egunero. Gure auzoan, urbanizazio baten bizi naiz, eta WhatsAppeko taldea eta dana daka, gaur ezagitzen eta ni 10 atako gea. Eta, bai, ateatzea 10 txakurre buelta emateko, daude, txakur gehiago pertsona baino. Txakurra pasatzeko, edo beste interes batzuk daude. Ezakit, baino, ez da jakin. Zita horietan. Txakur cruising. Txakur cruising. Kriston komunitatea dira, eta dana batea, eta ez dakit. Ez dut, epaituko inor, baino bai, inontzea. Baina nik, esate dut, nire buruaz dudala bertan ikusten. Oso ondo iruditzen zait, egiten badute, eta zerbait ateatzen bada, first date, first dog, kisi-kisin in the corner, oso ondo da. Akaso izango da, eta ez naiz, orokortzen ari, baina horre jende bat egongo dela, bere sozializatzeko modu bakarra hori dena, esan nahi dute, bestela ez direnak, ez daukatenik hemen inguruan akaso lagun talde. Jende askorentzat taberna den bezala, xe. Berdin. Bai, txakurrena. Eta askoz osasun gerriagoa edo behintzat denboran jasangarriagoa txakur batekin harremantzea tabernan baino. Bai, eta gaina iziteko gaia bada kasu beti. Dala, bai, honek atzo kaka intzun eta garbitu merezen da dutxa eta... beti dao, sozieteko txakurrai buruz. Baina, umiak bazian bezala, bildurrotan amatu bat. Baina, bueno. Nik ez dagoat animaliarik, etxean, baina, pereza puntu bat. Zuri zizu pegatzen. Begira, zuk ez dagoaz energia hori. Bueno, katu batek pegatzen jo, pixat. Bai, ez. Ez dakiz zeba. Ez. Juleni? Juleni pegatzen dio, edukitzea etxeak, a ber, Ui, ba. A ber, goi Juri. Urte zorriztela urten, Alderarik erantzun, Ez hartu gaizki, baina laborategi zuri garbi manikomio bat edo horrela. Pixkat Dexter, pixkat psikopata? Ez, horrela, edukitza dena hain garbi, ez duzula, ez da txakur hile bat ere nahi zure etxean. Bueno, placer bat izan da, Baina hori dut, oso langile fina zarelako, oso birgo zarelako. Oso birgo, Bai, oso birgo da. Hemen dela hilabete esan dira. Birgo izatea. Etekin zertzen eta esan zidaten esan, koño, akaso bai. Oso birgo da, bai. Birgoak, Josune oso antolakuntza zaleak dira, dena kontrolatuta edukitza gustatzen zaie, oso ondo. Txakurrak ez daka... Langile fina dira, eta hori da, oso, klaro ez, kuadrikula horretan txakurreza sartzen. Ez, hori da. Julen, zerbait akatzu esateko? Goizeko 11 orden gutxi direla, Josune garai ederra, gai ez aldatu eta 11etako eder bat egiteko. Baina, nirekin segatzeko autua egin duzuen honetan, esan du, nire hau ez badago, ez dudala galderarik erantzun. Bueno, eta ja, jarritu ego dut, Eireri,
pegatzen dio, edukitzeak katuiek badira ba, hilerik ez dutena. Baizea! Friendsen, ikusi genuena lehenengoz aspaldin, hori ematen dutela esfinge batzuk, holan, Zeba pegatzen dut, Hori- ez, hori guain pega- garatu hori. Ba, zure, a ber, hemen gure lantaldean modernitatearen ikur Ez. eire maila da, Ez. gure moderna da moderna. Bai, bere estiloan, kontsumitzen duen musikan, da gure moderna. Ez, baina katu horiek. Eta moderna izate horretan, ba, horrela, ezin dezu eduki katu siames bat, oiza modernoa. Baina, hiletik gabeko katu bat, Igual que gonu, baina pixkat eski martzianoak ematu, ba, Hola, nahi ikutuena jakin ze testura ekan hor, tripita hori ikutuela. Arrato handi batzu zela dira. Ez dakit, eski oso animalizaria nahi orduan. Ez dakit ikonon, egia esan. ja, vale. Bueno, arratoiak ez, nintolekiko. Bai, osuneri uretako txakurra Bai. bat, Mota zuri? eireri. ja. Oh, goiuriri. Ezerrek, no? Ez dakit. Txakurratik ez dira Ai, ez pegatzen. dakit. Holan bode prontoan zait, etorri, baina igual, Animalik. katuak, igual, ze, zu oso Ez, irakurtzalea ez, zara, ez, ez? Goiuri, orduan, pixkat, bai, katu ez inguratuta, bigarren kafearekin, eta gozo etxian. Bai. Txakurzalea naiz oso. Egia da oso txakurzalea naizela. Ja, ez egin txakurrek, Baina border ez da- collie batek baina ez edo da- horrela. oh. Ba, eski, bai, Border collie bat eduki. bai, asko pegatzen. Border collie bat balin badaukazu nahi nahi ez trail running egin behar dezu. Joder, Eta mendiko lasterketak egin behar ditezu. Eta, 10 kilometro gunean, eta hor, bueno, disonantzia Ez du kognitiboa zertan, egongo ez du litzake. zertan, Goiuri. Ez, Ez. ados. soltatu eta bueltatu matia behak. Hori da, soldatu ez, idatzi WhatsAppez komunitateari, gaur ez zuen kontu, hala, eta listo. Amartan bila pasa, emango izuet bere postailua. Eta txakur bat etxeko balkoian edukitzeko egun osoan atera gabe, ez Ez, eduki, ez. Horrelako gauzarik ez egin. Ez, horrelakorik ez, ados nago. Ba, Josune, kontua da, hasi naizela ni hemen, bakoitzari ze animali dagokion eta ezerrez, eta ez dizut utzi hitz egiten. Bueno, bai, hitz egin dut desente, eta gaina oso ondo pasatzen ari naiz. Bueno, a ber, ba, zer kontatuko izuet. Bueno, esan dut, fíjate, nire maite dutarekin hasi gara, ez? Gabonak amaitu dela eta listo. Por cierto, baina honi pixkat helduz, zuek opari guztiak indituzue, eta hori dana, edo berandu zabiltzate, oso berandu ibiliko zinatekete, opariak ez baituzue egin. Bueno, Kontua da, Baina? Josune, nire urte betetzea ostiral honetan dela, urtarriaren 10ean, eta orduan nik opari batzuk espero ditu dela. Vale. Ba, bueno, entzun duzu, Eire eta Jule. Zuek hor gertu zaudetenez, eskenik hori Amazon utzalako gauzak ez ditute erabiltzen, beraz, Goiuri Gasteiz etorri beharko zinateke. Dena prest daukagu, Josune. Bai, Dena prest. Dena prest daukagu. bai. Hombre, Bai, bai. zuzaren Virgoarekin. Ba, horregatik, Orain dan ulertzen dut. antolauta. Bai, Baina Vale. zergatik zinean, opariena, Josune? Ba, begira, ze nik proposamen bat ekarriko dizuet. Txiribuelta zor honetan, 2025ko lehenengo txiribuelta honetan, ba, berandu ibili bazarete, edota aurreratu nahi bazarete, eta pixkate Goiuriri prestatu olako opari txukun bat, gainera karriko lukeena bidaiatzeko esperientzia, ze, klaro, Gasteiz atorri beharko zinateke, Goiuri, baina begira zer atera duen Izaskun Arrue kulturguneak. Euskaren etxea bezala edo ezagutzen duguna, edo bonoa atera du, kultura bonoa. 70 euro balio du bonoak, eta urte osoan zehar. Prestatu duten egitarauaren barne, 22 jarduera ekartzen ditu bononek. Prezio erdian, bai? Orduan, niri oso opari ederra iruditu zait. Batetik, bueno, a ber, hau da tipikoa, ez? Oparitzen diozu norbait eta gero esaten dizute, ja, nola jongo naiz 22 jarduetara urtean zehar. Bueno, bada, kultura bultzatzeko ere modu bat, eta, bueno, oparia jaso duenari, presio egiteko beste modu bat da, argi dago. Baina, bueno, oso egokia iruditu zaidala, Izaskun Arruek badaukaia egitaraua prestauta, bueno, gutxi gora bera, baina horixe da, kontua, bonoa erosi 70 eurotan, eta ondoren,
zuk erabaki urte osoa daukazu, 12 hilabete, bertan dauden jarduera guztietatik 22 sartzen dira prezio erdian. Beraz, hori da, hemen ere egiten dira, denda eta olakoak egingo dira, handikan ere bai. Bultzatzen dituena, nik ez dakit, norden instituzio Eusko Jaurlaritza, edo, bai, horiek hemen Gasteizen izugarrizko arrakasta daukate, eta ea honek ere baduen Izaskun Arrueko kultura bonoa. Hori batetik, beraz, zuek ez bakezue oraindik zer oparitu Goiuriri bakizue, baina, dana prest daukazuenez, euskalo, baina Goiuriri gustatzen zaio Gasteiz atortzea, ez? Birra bat hartzean nun baiten edo. Noski baiet. Gero WhatsApp bat bidaltzen du, eta gero egiten du bomba de humo. Aber, neska nun zaude? Urrengoan ja, elkartu behar gara, Urrengoan bai. Bueno, eta ze gehiago ekartzen dizuet, begira. Hau atzoko albistea da, eta iruditzen zait oso, hau ere belaunaldien araberakoa, baina argazkilaritzaz aritu garenez, nola egin argazki ateratzearen keinua eta hori dana, hemen Gasteizen, Arabako artxiboan, 201.000, ornazten da, 1.000? Ez, 200, ai ama, ez dakizkitiz zenbakia. Baina pilo bat! 200, bai, eske liatzen naiz, inkluso, loto eta olako gauzeekin, atzo ikusinan ez dakit Gasteizen etorri zala, edo sariren bat edo, ez, tokatu dala, 750.000 euro, eta nik hori zenbat da. Netzat, Ja. Hiru zerotik gora, asko da, eta beti esaten dut, zenbat etxe ordaintzeko balio du sari horrek. Eta depende ere bai etxeak, ez? Baina, gutxi gora bera. Bueno, pues, honekin 200.000 argazkiei buruz ari naiz. Hau, artxiboan egon da, hemen Arabako artxiboan Gasteizen dagoena, unibertsitate inguruan hortxe. Eta orain arte, joan behar zinen kontsultatzera, baina aurkeztu dute Foto Araba izeneko portal digital bat, eta bertan bisitatu daitezke argazki guztiak. Asko eta asko, txuri beltzean, oso aspaldikoak direlako, eta iruditu zait marabila osoa batetik, daukate sailkatuta gure bildumak bezala, eta bertan, bildumak daude adibidez, batek atentzioa inditze, los miñones, ez? Miñoiak dira hemen dauden olako udaltzain, diputazioko udaltzainak balira bezala, edo ez dakit zue kontzeptu hori ezagutzen duzue. Bueno, horre ikusita, Araban ikusita. Araban ez da, nik uste besterik ez da, beste herrialdetan ez dagoela, baina, orduan, horren inguruko bilduma bat, Xomer argazkilariaren argazki gehienak ere beste bilduma batean. Gauza pilo bat, izen pilo bat ere bai, Ajuria izeneko fabrika egon zen Gasteizen, horren inguruko argazkiak ere bai. Bildumaka daukate sailkatuta, baina horretaz aparte, digitalki ere bai, erakusketa batzuk bisitatzeko aukera dago. Foto.araba.eus, foto idatzita PH-rekin, bai? Ingeles idazten den bezala orduan. Foto.araba.eusen sartuta, bertan dauzkazue 200.000 zea argazki baino gehiago. Beste batzuk adibidez, glorioso, gure hemengo futbol zea, esango dut bat, aldeak, hemen agertzen dira, 1988ko argazkiak. Zer eta gloriosok egin zuenean irabazi eta igozela mailaz, ez? Orduan daude olako argazki pilo bat, hauek ere dira, kalitatea nabaritzen da, oraindikan teknologia etzegoela puntan, ez? Gaur egun bezala, orduan oso kuriosoa da. Gero, ze gehiago, ikusi dut hori Arabako pilotariak ere bai, edo eta errotuloak. Eta hau niri bereziki gustatu zait, errotuloak izeneko bolako... Dendetakoak eta? Nola barkatu? Dendetakoak eta hori izan nahi duzu, ez? Bai, nola batzutan zoazen kaletik eta esaten duzu, hemen zegoen, ez dakize okindegi, okindegia edo merceria bat, ez? Aspaldia, baina, garaiekin olako dendak ere desagertzen jundira, olako komertzio txikia eta lehen oso auzokoa zena, eta guztiok ezagutzen genuena, baina igual, rotulo hori edo irudi hori mantendu da, eta hor gehatzen da, ez?
pixkat, bai, edo farmaziak batzutan, bueno, badago Gasteizen farmazia puente izenekoa, ez naiz ausartuko esaten ze urtekoa den, baina igual 100 urte atzera bai, eta rotura ere mantentzen du, pixkat forma, letra, mota, olakoa. Orduan, hoiek ere, biltzen duen erakusketa txiki bat ere dago, 10 argazkikoa, eta, bueno, Gasteizen adibidez farmazia, kanpo, Montblanc, hemen beste zerbait, edo esango dut bat, pasteleria gozotegiak, ez da? Oso ikonikoak direna, Ibarrondo perfumeria, olakoak. Bueno, pues hori dana kontsultatu daiteke portal digital honetan, eta egia esan, nik uste dut, baten batek baino gehiago gustura hartuko duela hau, eta nez pentsatzen zuzenean ere aitarekin. Batzuk ibiltzen dira horrez, bai, garai bateko, eske, a ber, Gasteiz hainbeste aldatu da, hiri guztiak, baina Gasteiz, 1960an, ez dakit zenbat biztanle ziren, baina ez ziren ailegatuko 100.000, keba. Eta gaur egun 250.000. Horren guru, orduan, hazi da asko, eta, bueno, hiriare asko aldatu da, arkitektonikoki be bai. Orduan, artxibonekin, Arabako Foru Aldundiak digitalizatu duen honetan, aukera dago argazki horiek guztiak ikusteko, eta oso gai ezberdinetakoak, esan bezala. Jo, segulako proiektua da, eta oso interesgarria, zuk aipatu duzu biztanle kopurua aldatu dela, baina aldatu dira kontsumo ereduak baita ere, hemen ari ginen eta streaming bidez ere erakutsi ditugu hainbat argazki, ez dakit, Ibarra sastreria, impermeables, dena, gabardinak saltzen dituen denda bat, erraldoia denda. Gaur egun, tamalez, nola online egiten ditugun erosketak, edo Inditex eta horrelako etxe handietan, horrelako denda handi bat bertako berokiekin, soilik berokiena dena, eta hori oso zaila da ikustea, beraz, hemen ikusten ditut, ez dakit, naipes denda bat, kartak saltzen dituen horiek. Hemen egon zen Fournier, fabrika orduan, gauza horiek ez, bereziki, eta pentsatzen du jendea etorriko zela, bereziki horretara, baina pentsa ezina da gaur egun, diot nik, ez dakit globalizazioa dela taia, dendetan denetarik saltzen da, baina hori gabardina bat, ez? Gabardina bat edo tokitan, ez? Baina hauek igual bereziak ziren edo perfumeria Ibarrondo, ez? Perfume bat erosteak zeukan garrantzia, zeukan, ez dakit, estatusa, pentsatzen dut ere bai, ez? Perfumea igual guztiek ez zuten erabiltzen, eta arajun, espreski. Bai. Hori, eta ikuste dute denbora aurrera doala, eta segurazki 11etan albisteak etorriko direla. Azken egu kontutxo bat, urte berrian nahi baduzue sasoian hasi, nik ezin dut benetan nire belaunek ez diatelako errespetatzen, baina baratza aretoan, hemen Gasteizen, Boge ikastaroa. Urtarrilaren 18an. Alde teoriko bat izango du, azalpena, nondik datorren boge dantza, zer bultzatzen duen eta bar, eta gero, nahi duenak aukera izango du dantzatzeko, nik nahi bai, baina ez mugimendu horiek, Anur Merabatek ematen du, beste izen batzuk ere baduzka artista honek, Nefertiti Anunnaki, edota Anur Diamond izenez ezaguna, eta baratzaretora dator, urtarrilaren 18an, boge ikastaroa ematera. Proposamen horrekin, Josune, agur esango dizugu, zuk oso ondo esan duzun bezala, 11 gainean ditugulako, eta albisteak entzun behar ditugulako, baina urte berrion esan da, hurrengoan, kaixo eta egunon esan da nahikoa, zai, Josune? Nahikoa, ez? Bale, ez gara luzatuko orduan. Urte berrion, urte osorako, ja, Bale? Eskerrik asko. Agur! Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta goizeko 11 puntuan, beraz, Oñat Zaizpuru azkeneko ordua kontatuko digu egunon, Oñat.
Egunon Goiuri, egunon entzule guztiak. Bueno, pasaden ekainean desagerturiko Log Saxelo Urruñako bizilagunaren senarra espetxean mantentzea erabaki du azken orduetan epaileak. 53 urteko gizonezkoa da Saxeloren desagerketaren ustezko egilea eta Pabeko auzitegiak hartu du erabakia. Berak baitarama ikerketa Log Saxeloren desagerketaren ikerketa erabaki du ustezko egilearen bigarren askatasun eskaria ukatzea. Monde Magzaneko kartzelan dago, bikotea hil eta desagertarazeaz akusatuta, baina emakumearen korpua gogoratu oraindik ez dela agertu. Iazko ekainaren 21 ikusi zuten azkeneko emakume hau Urruñan, bikotekidearekin eta 3 seme-alabekin bizi zen. Senidetako bat euren etxera joan eta banantzeko prozesuan ziren momentuan, gizonezkoa topatu zuten lurrean, harri bat zuela alboan. Ikertzaileek uste dute gertaturikoa desbideratzeko maniobra izan zela. Emakumearen objektu pertsonal guztiak etxean zeuden eta gizonezkoaren zenbait arma falta ziren. Pertsona hau hain zuzen 2020 arte Gendarmeriako erreserbako ofiziala izan baitzen. Baionako prokuradoreak esan zuenez, gizonezkoak emaztea hil, desagertarazi eta ondoren kanpoko eraso bat izan zenaren itxura egiten saiatu zen. Emakumearen ingurukoek poliziari esan zioten beldurturik bizi zela banantzeko tramiteak hasi ondoren. Eta aipamen bat urtero legez, Street Art Cities plataformak mundu mailako urteko grafiti onenen zerrenda atera duelako eta hautaturiko lanen artean dago Azagrako mural bat. Doa Oa kaleko artista galizarrak margoturiko mitxoleta bat du oinarri lan honek. Horma irudi hori nabarmendu dutean hiri bizia emateagatik azaldu dutenez bere lanak naturaren, feminitatearen eta giza eta ingurumenaren elementuen bueltako elkarguneren gaiak aztertzen ditu askotan, forma abstraktuak kolore paleta deigarriekin nahastuz. Nafarrako Azagran beraz lan honengatik aitortza, kasu honetan Street Art Cities plataformak eginekoa. 11 minutu entzule, onaino kontatzeko genuena, bigarren kafeako bitzuliko diegu seinalea. Eskerrik asko oinatz eta haze poza horrelako muralek aitortza jasotzen dutenean, guk esan dugu asteazkena dela, gaurko egunez jaio zela Elvis, gaurko egunez nor gehiago? David Bowie, Cynthia Erivo, jaio zirela, orduan Noah Cyrus, orduan gaur musika izango genuela protagonista, eta aritu gara azkenean igelak, txakurrak eta katuak aipatzen, baina orain iritsi da musika hitz egiteko urnea, zehazteko doinuetatik aratago podcasta entzun behar dugu, Julen? Bai. Gartxotun zainek egin du, eta Jon Zubiak elkarrizketatu du, eta Jon Zubiak ze kontatuko digu, bera beste kutxunak zein ote diren, hori da. Izenez horrela ezagutzen ez duenarentzako bere garaian Gose taldean gitar jole ibilitakoa da. Jon Zubiaga. Begira, orduan jakituria sakona izango du musikaren inguruan, beraz oso interesgarri izango da jakitea zein diren bere abesti kutxunak eta doinuetatik aratago tartearen ostean, zeguk podcasta baliatuko dugu soinu froga egiteko, ze atetik sartzen ari da dagoeneko Jon Moma. Izena ezagutzen duzu, noski izan zelako gurean lehenengo kafea hartzen, eta gaur bigarren kafea hartzera dator, ze uste dut proiektua berea izatetik talde proiektu izatera pasa dela. Hori da, 2021 batean atera zuen bakarka disko bat, azken hilabeteetan talde formatu bate osatu du, galdetuko diogu, uste du gaina nahiko modu bitxian elkartu direla, horra jam session batean ezagututako musikariekin, beraz, galdetuko digu, ea nolakoa izan den, bakarlari aritzetik talde formatora pasatzeko bilakaera hori, eta ea kontatzen digun. Haize, horixe, entzun adi-adi, lehenengo abesti kutxunak, eta gero abesti berriak. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara, badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan telefonoaren bestaldean Jon Zubiaga izango dugu. Ene kantak egitasmoaren baitan ezagutu dut nik Jon, eta izugarrizko tipoa izateaz gain, aktore itzela da eta jakin badakit musikaren munduan ere ibilitakoa dela. Beraz, entzun dezagun, telefonoaren bestaldean bere aurkezpen txikia nola egin digun eta segidan ze kantu ekarri nahi izan dituen gurera. Kaixo, Gartxot eta naiz irratiko entzuleak, Jon Zubiaga naz, oso naz izenez ezagunagoa, eta hainbat aldetan jo izen dut, eta jotzen dut, eta antzerki munduan be ibili zen naz, eta ibiltzen naz,
Eta oraintxe bertan lakuntzako liburuzain berrixenaz. Orduen hemen daukazue, hemen dituzue, lakuntzako liburuzain berriaren 4 kantu kutxunak. Nik Cave-en eta The Bad Seeds-en abesti hau aukeratu dut, beregunian nerabezarotik atera ninjulako, edo, nerabezaroko makarrismotik beste soinu batzutara eraman ninjulako, eta ordudanik beti eukidot abesti gogoen zerrendan. Take a little walk to the edge of town and go across the track where the viaduct looms like a bird of doom as it ships and cracks, where secrets lie in the border fires and the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming back. Past the square, past the bridge, past the mills, past the stacks. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. Wrap you in his arms, tell you that you've been a good boy. He'll rekindle all the dreams that took you a lifetime to destroy. He'll reach deep into the hole, heal your shrinking soul, but there won't be a single thing that you can do. He's a god, he's a man, he's a ghost, he's a guru. They're whispering his name through this disappearing land, but hidden in his coat is a red right hand. You don't know no money, get you some. You don't have no car, get you one. You don't have no self-respect, you feel like an insect. Well, don't you worry, buddy, cause here he comes through the ghettos and the barrio and the barrio and the slum. Eneritz Furiaken azken diskatik aukeratu dut abesti hau, erosi dudan azken diska izen delako. Eta Ferrapoaren kolaborazio bitxia daukolako, eta ordoie. Zerua bat, sabaia itzalan itzal. Zerua bat, sabaia itzalan itzal. Oinazutan erantzian egua soinetik. Bine egiten zuen baina ez da izan alferik. Zaberitu arte zenbategun zenbat gau. Ezkata oskolarua, sabela farakartua. Horimen aragi bizi, aztukoen malakoa. Bine egiten zuen baina ez da izan alferik. Bine egiten zuen baina ez da izan alferik. Erauzia azken agina, epaitegia erraustua. Beira xautu azeraikia, kantu zirkuluan kolua. Errepika kakofonia, teknologia sorgindua. Talka egiten du gare zurrean, tamaika bider entzuten da. Talka egiten du gare zurrean, tamaika bider entzuten da. Talka egiten du gare zurrean, tamaika bider entzuten da.
Itzal batek nire itzala gurutzatzen du. Zerua beltz, sabaia ilun, itzalan itzal. Niretzako Social Distortion talde fetitxe bada jamaretuan ikusi nitzuenetik. Eta epifania moduko bat izan zen, hori, Magnez tatuatua ikustia, hain modan jarri aurretik, tatuaiak hain modan jarri aurretik, eta beretan, hori, niretako errebelazio bat izan zen. Eta horregaitxik abesti hau aukeratu dut. Eta Eskorbutoren ha llegado el momentoren berdin-berdina dalako. 2x1. Children are taught to hate. Parents just couldn't wait. Some are rich and some are poor. Others will just suffer more. Have you ever been ashamed about society try to keep you down? I begin to watch things change. To see them turn around, turn around. We'll try to keep you down, turn around. Don't drag me down. Ignorance like a gun in hand. Reach out to the promised land. Innocent books are full of lies. Media blitz gonna dry your eyes. Have you ever been afraid about society try to keep you down? I begin to watch things change. Let's see the turn around, turn around. They'll try to keep you down, turn around. Don't drag me down. Viagra Boysen hau aukeratu do, eta azken aldian gehien entzuten duten taldia dalako, eta Troglodyte gainera, ironiaz betetako abestixe da, eta emuten dauk, gizonok ez garela asko aldendu Troglodita horreitatik. Zoritxarrez, orduen, ordoia, ironiaz betetako abesti hau. Mila esker Jon, zure gomendio original bezain ederrak gurera ekartzegatik, eta zuri entzule hurrengo astean entzungo dugu elkar, bagoaz Jonek hautatutako Viagra Boys taldearen Troglodyte abestiarekin. Aio? La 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 la
He goes to work on his computer. He thinks about his gun at home. One day he's gonna be a shooter. He's gonna bring his gun to work. He thinks about the ones who wronged him and the punishments they'll face. But things they would play out much different back in the time when we were apes. When everybody was a monkey, we had to fight just to survive. And now you got yourself a weapon. You think you choose to listen to dice. Oh, we had hairy arms and legs, and you were still swimming around in the lake. Yeah, you were still a troglodyte. You just evolved a bit too late. You ain't no ape. You're a troglodyte. You ain't no ape. You're a troglodyte. He says he don't believe in science. He thinks that all the news is fake. And late at night he sits on his computer and writes about the things he hates. But if it was 1,000,000 years ago and we were still living in caves, you would not be welcomed by the other apes, 'cause you evolved a bit too late. You ain't no ape. You're a troglodyte. You ain't no ape. You're a troglodyte. You're a Behin irakatzi zenidan benetako unibertsoa. Kanpora edatzen ez dela eta barnera handitzen omen dela. Joaten estenak ez du itzultzen lanik izaten. Azal berritzeko tarte bat hartzen duenak, bere eraberritze edo egokitze horren berri eman behar izaten du, eta musikaz aritzen garen tarte honetan, kantu berriak aurkeztea izaten da, hemen nago edo gaude esateko modu bat. Bakarkaritzetik talde formatuan aritzera igaro da Jon Moma, eta amaitu berri dugun urtean aurkeztu du Itzuliko naiz izeneko abestia. Lehen ere izan genuen, bigarren kafean berarekin aritzeko aukera, baina azal berritze honen ostean berriz ere gurera gonbidatu dugu, ordutik ona izan duen bilakaeraren inguruan hitz egiteko. Egun honetan ongi etorri berriz ere, Jon. Egun hon guztioi da, eskerrik asko. Zer modu zaude? Ba, oso ondo. Olako harrera batekin asko sobeto. Bai, esan dituzun, hitz politoiekin asko sobeto. Ni esker. Esan dugu, Jon, joaten estenak ez duera itzultzen lanik izaten, zuk Juan etzara Juan, azal berritzeak gehiago da edo nola definituko zenuke orain 2024 amaitu berri den urte honetan kantu batekin talde formatuan itzultzearen prozesu hori? Bai, urte askotan bakarlari moduan ibili eta gero, konturatu nintzen sortzen ditun abesti horiek defendatzerako momentuan behar zutela indar gehiago. Agian sortzen zian momentuan ez, holan bilusik eta jotzen ditulako, defendatzen ditulako bakarlari moduan, baina nire buruan baseuan beste
formato edo beste arreglo batzukin orkesteko intentzioa, ez? Orduan, bueno, apurka junda garatzen taldia eta ideia hori, eta indarrak batu nitunean, pausoa ematea erabaki nun, eta horretan gafi zauda lehenengo pausoa, itzuliko naz. Esan duzu, indarrak batu, pausoa ematera ausartu, azkenean badelako prozesu bat ezu, esan duzuna, hasiera batean bakarlari ibilbide bat bazenuen, baina badaune bat, edo momentu bat esaten duzuna, badauzkat abesti batzuk, eta hauek akaso talde formatuan defendatzea beha litzateke, noiz erabakitzen du, noiz egiten du buruak, gauza bada pentsatzea eta bestea, orain egingo dut. Bai, ez da bakarrik prozesu musikala, da prozesu pertsonala bai, eta bat egiten da bez. Pertsonalki dekozun evoluzioa, bueno, bat egin zuen, ni hasi nintzen terapia prozesu baten, eta bueno, hor planteatu nituen gauza asko, ez? Zer zan musika niretzat, nire bizitzan ze funtzio betetzen zuen, eta, klaro, bueno, holako prozesu baten, behin betean sartzen bazara, guztiz bilusten zara eta bildur guztiak ateratzen dira. Abestiak horri buruz hitz egiten du apur bat bai, hitz egiten dago alde batetik garrantzitsua dela norberaren itzalak onartzea, ezagutzea eta besarkatzea. Ez da batera erraza, eta bueno, hori eman zen katarsi antzeko bat bizi izan nun, prozesu terapeutiko horretan, eta hortik aktorre abestia bai. Orduan esango genuke, bi bidek bat egin zutela, alde batetik bakarlari bezala jotzen egon nintzalako, musika munduan, eta gero, pertsonalki bai hori, terapian hasi nintzalako, eta indar hori hortik datorre bai, bilustuta gero indar hori hartu nebalako. Biluste hori zer da, barrenak ustutze zerbait zerotik astea izan liteke, ez dakit nola definitzen duzu zuke jago? Bueno, zerotik astea, ez nuke esango zerotik astea dela. A ber, ez da raza, asaltzea eta holan batean pila bat urteko prozesua, terapia prozesua asaltzea ez da erraza. Musika beti egon da, nire bizitzan, txikitatik, eta prozesu hori hasi nintzanean, bai, baina, klaro, duda asko dituzu, ez? Edo, ni musikan ze kontatu nahi dut, edo noruntz joan nahi dut honekin, ez? Ze parte deko nire bizitzan. Musika irakaslean az, bai, orduan musika presente dago nire bizitzan, baina osnekin ze modutan nahi nun. Eta, bueno, bilustu guztiz, ez nuke esango izan zala, ez nintzala guztiz bilustu, baizik eta, bueno, indarra hartu, bueltatzeko. Aldatu da, zure proiektua azkeneko hemen egon zinenetik, baina ez pentsa, segure irratsaioa ere aldatu da, eta berrikuntza bat daukagu aurten 2025an. Eta berrikuntza da, 2 galdera eskaintzen ditugula, eta bietako bat erantzun behar da, bai edo bai. Eta 2 galderak, bueno, ulertzen dugu galderetako bat agian iluna izan daitekela edo tristea, eta orduan askok ez dute erantzun nahi. Eta beste aukeratzen dute, baina ea zuk zer diozun. Lehenengo galdera da, ea nolakoa gustatuko litzaizukeen izatea zure hileta, zure funerala. Ze bakoitzak, bueno, hemen aipatu ziguten ostiralean hondartzan abesbatza batekin. Aipatu digute baita ere zirkoan, gure zirkoa libre balin badago, gure zirkoan zerbait egitea. Men jendeak ja ohiko hiletak ez ditu gogoko, zerbait berezia nahi du. Orduan, lehenengo galdera da, erantzun nahi balin baduzu, ea nolakoa gustatuko litzaizuken izatea zure hileta. Eta beste galdera da, ez baduzu hori erantzun nahi, zure dokumental bat egingo balute, zuri buruz, eta egin beharko balute soilik zure bizitzaren atal bati buruz, hau da, ezin da izan dokumentala jaio zinenetik hiltzen zaren arte. Izan behar du, Erasmusen egon nintzenekoa, edo 18 urte bete nituen urte hortakoa. Zein zure bizitzako, zein fasetan oinarrituko litzateken dokumental hori, eta zergatik. Bale. Ez da erraza, aukeratu bidea, ez da? Bueno, hieta izango esan bizitzaren parte bat, bai. Baita, bida. Zubari, ja, baino. Ez dakit, geratuko naz, bigarren galderakin. Lehenengo, bueno, iluna, ez dakit iluna den, egia da hileta eta, bueno, hori askotan tabua dela, ez, gure gizartean, eta ez dakagula
guztiz onartuta, baina, bueno, osea, gure bizitza hasita bukatzen da, eta bueno, saiatu behar gara alik eta hoberen egiten. Eta parte bat, nire bizitzako parte bat aukeratu behar dut, ez dakit, haurtzaroa esango nuke. Bai, ez dakit zela izango da hemendik aurrean bizitza, baina, eta orokorrean, pozik nago, eukidoten bizitzakin, egia da leku askotan bizitzen zela, baina haurtzaroakin geratuko nintzateke. Euskal Herrian egon nintzen, gero txikitan aldin eban, eta duela 5 urte edo bueltatu naz. Eta, bai, nik uste, ja psikologoek eta zetan da, bai ez, garai hartan bizitzen dian gauza guztiak gero impacto izugarria dakatela gure bizitzan. Eta, zoriontasunez, edo ez dakit, zoriontzarrez, ez dakit, holan bizitzan nun, nik uste zorintza izan zala, eta oso maitatua sentitu nintzen, eta oinarriak, bizitzan oinarriak bintzak, bai, gero musikari lotuta gontzian be bai, eta jarraitzen dut musikari lotuta, beraz, bai, haurtzaroa. Perfecto. Horrela ulertuko genuke, gaur egungo Jon Moma zergatik den horrelakoa. Hori da, bilakera hori azaldu digu, eta Jon, urrengo galdera bat egin nahi nizuke, lehen aipatu diguzu, bakarkako ibilbide horren ostean une batean, erabaki zenuela, edo pentsatu zenuela, nahi zenuela, zure kantu horiek, banda baten laguntzarekin edo, jostea. Konbentzimendu handia behar du bakarlari batek banda batekin aritu nahi duela garbi izateko, esan nahi dut, kontraesan baten ikuspuntutik edo, zalantzarik sortzen dio bakarlari bati banda batekin hasteak, esan nahi dut, egiten diozu zure buruari galdera, jende honen nire abesti jonako nahiko ditu? Bai, hori izan galdera. Eta batez be, prozesuan neguanean, aipatu eta horretik, prozesu terapeutika neguanean, ez dakit guztiz biluztu eta guztiz desegin da, porque egin behar izan nituen, ereki behar izan nituen nire izateko era, nire izaera, bizitako hainbat esparrutan, ez? Musika hoiatako bat zen, eta justo, zuk aipatu oso nehin dozune galdera hori, egunero da, pentsatzen nostra, norbaitek nahiko dau nire abestiak igual ez dira hainonak, ez? Edo balio dau, edo honek egiten sortzen duten musika norbaitek jona izango dau nirekin, edo jendeak entzuna izango dau. Eta batzutan hartzen dugu solako erabakiak besteen iritziengatik, eta ez da haiengan sortzen daben impacto, ez? Zugan, edo zure bizitzan, hori aipatu dut, musikak dekon garrantzia edo zergatia hor dago zure barruan. Orduan, bai. Ez dakit beste bakarlariei gauza bera pasetzen zaien, baina, bai, prozesu eta ikusiko duzue, bai, joten badugu hemen zuzenean, claro, abesti bat sortzen danean, igual sortzen da instrumento batekin, nauz batekin, letra batzukin, eta gero estudioan dekon garapena de evoluzioa izugarria da. Segun eta ze instrumento erabiltzen dituzun, segun eta produktorean ordan, edo nundik eruan nahi dozune abestia guztiz aldatzen da. Orduan, bai, gero, ni nahi nun hori ez, entzutea nire abestiak ze forma hartzen zuten olako prozesu batetik pasata gero. Baina jende asko esan azta, niri gehiago gustatzen jata zure abestia gustatzen jata abestiak biluzi daudenian bakarrik ahotsa eta gitarrakin. Orduan, ez da erraza, baina bai, galdera hori presente dago, eta nik uste artista gehienok dakagula o dakatela, ez dakit. Eta zuk zeuk, ze sensazio, nola ze eragintzizun, ze sensazio eragintzizkizun, lehenengo aldiz zure modu soi horretan sortutoko abestiak bandarekin landu zenituenean? Bai, ni oso pozik nago emaitzakin, egia esan, bai soinuan aldetik eta bai bideokliparen emaitzarekin. Nik uste bideokliparekin bai indar gehiago hartzen dabela mezuak, eta, momentuz oso pozik eta oso harro indako lanarekin. Egia da bai, eta aurreko galderarekin lotuta, bakarlari moduan zabiltzanean eta autokudeatuta dagoen proiektu batean zaudenean, gauza guztiak zuk egin behar dituzula. Eta, momentu baten bai pentsatu nun, igual bada momentua bai norbaiten laguntza eukitzeko, ez? Eta nahiz eta pisu gehienan neukeraman proiektu hontan taldean egoterakoan, jendeak badeko beran, taldekidek badakate haien zeregina edo, eta pisu hori, ez da inaztuna. Gero gainera uste dut, taldea edo bandaren sorkuntza horretan, askotan esaten da ez, ea kompatibleak garen edo ez ikusteko elkarrekin jotzea dela auturik onena, eta zentzu horretan uste dut,
banda ere elkarrekin jotzen hasita edo jam session mundu batetik edo elkartu zinetela uste dut, ez dakit zuzenduko diguzue, ala espada. Bai. Bueno, egon nintzen ni hilabete batzuk, urte bat gutxi gara bera Bilbon bizitzen, eta esnekan sarerik. Ez nitun ez lagun asko, esagunak mai, eta musika munduan ez da. Ordune, bai, antolatzen ziren, eta antolatzen dira espazio openen, Zorrozaurren, jam session batzuk. Eta, bueno, barikutan zian, ostiraletan, hilean behin, eta oin uste dut, hilean bitan iten da bela, eta bai, horrez autu ginen. Estenatoki horretan, improvisatzen, ni abesteaz gain, trompeta jotzea dut bai, eta horrez autu ginen, eta hortikan dator dana, bai. Bere alabantzen nien tankera, hauek izango dira nire bandako musikariak, edo horregontzen prozesu epe bat. Ez, nahiko zuzena izan zen, bai, ez da bakarrik, ulertu behar zara bai, ez den datokitik kanpo, bai, orduan hor sortu zian elkarrizketekin eta hori, bai, horren izan zen. Bai. Garrantzitsu hori, ulertu behar zara estenatokitik kanpo. Ze aurrekoan, ez dut hemen kotilloa da, eta orduan ez dut esango, baina kontatu zidaten, Euskal Herriko taldekide batzuk ez dutela elkar jasaten. Eta taldeak kontzertuak eskaintzen ditu, eta nik ez dut nabaritu ikusle bezala, estenatokian, harreman txarra dutenik, baina kontatu zidaten, bai, hauek, kontzertua bukatzen denean, bakoitzak bere auto hartzen du, eta bere kabuz joaten da etxera, ze ez dute, ez da ere kontzertu osteko bizitzarik egiten, eta asko harritu ninduen, pena eman zidan noski, bestaldetik ere pentsatu nuen, ondo disimulatzen dute, baina noiz arte da jasangarria hau, ez? Iritsiko da momentu bat. Hain gaizkiera baten badira beraien artean, ezingo dutela jarritu biran edo. Bueno, mundu mailan badauz oso zagunak diren talde asko, holan bukatu da bela, gero bueltatu direla urte asko da gero, azkenen ordu asko dira bai sortzen, ensaiatzen, bidaiak egiten, ez dakit, horregatik ez da raza. Nik uste dut Goiuri, gero sartuko gara, Jon Berak aipatu duen moduan, ekoizpena eta grabazioak, eta pixko bat horiek nola joan diren, bideoklipa ere aztertuko dugu, streaming bidez ere erakusten ari garena, baina akaso izan liteke, eta biziko kantutxo bat eskatzeko aukera. Beraz, Jon, eskatuko dizugu, azaltzea zein izango den lehenengo kantu hau, eta pixko bat kantuaren nondin orako zerbait agertzea. Bai, hau, itzuliko naiz izango da. Holan aukera izango dugu bai entzuteko akustiko bertzioan, eta jendeak, aukera desala berze bertzio dan obioa. Nahi duzunen? Bakarlariarena edo taldeana. Ederki, nahi duzunen urbildu zetera eta... Edertu, mila esker. Gure set akustikoan kokatzen ari da gure gonbidatua, eta prest balin badago, gu entzuteko prest. Behin irakatzi zenidan benetako unibertsoa, kanpora edatzen ez dela eta barnera handitzen omen dela. Gauza txiki eta arruntenak ezoikoak bilakatzen gaituztela. Gauza txiki eta arruntetan kabitzen dela unibertsoak. Itzuliko naiz, barnean daramadan korapioan ez egiten dudanean. Itzuliko naiz, arriz beterik duda, motzila piztutua guzti susten dudanean. Itzuliko naiz,
itzuliko naiz. Zeru azkorri dago gure aztarna ditun ondartzortara. Itzuliko naizi, itzuliko naizi, itzuliko naiz. Itzuliko naizi, itzuliko naizi, itzuliko naiz. Behin irakatzi zenidan pertsona zaurgarri bat. Erakargarri bilakatzen dela bere juntasunak onartzerakoan. Esentzia argirateratzen dela itzalapen zarkatzerakoan. Esentzia argirateratzen dela gauzak kontrolpean ez daudenean. Itzuliko naiz, barnean daramadan korapilloan ez egiten dudanean. Itzuliko naiz, arrizaterik dudan motzila pizutzua guztin susten dudanean. Itzuliko naiz, zeru azkorri dago gure aztarna ditun ondartzortara. Itzuliko naizi, itzuliko naizi, itzuliko naiz. Itzuliko naizi, itzuliko naizi, itzuliko naiz. Itzuliko naiz, barnean daramadan korapilloan ez egiten dudanean. Itzuliko naiz, zeru azkorri dago gure aztarna ditun ondartzortara. Itzuliko naizi, itzuliko naizi, itzuliko naiz. Itzuliko naizi, itzuliko naizi, itzuliko naiz. Itzuliko naizi, itzuliko naizi, itzuliko naizi, itzuliko naiz. Ahi faltan botatzen dituen gure txaloak, Julen? Hori guk esatea ondo dagoen, baina. Bueno, bueltatu dadila gure gomidatua elkarrizketa setera. Bueltan da esan bezala, gure gonbidatua hemen elkarrizketa setean ze galdera gehiago egin behar dizkiogu, Julen? Bai, eta lehendabiziko zati horretan aritu gara ez, bere ibilbideaz, talde formatuaren egokitzapen horretaz, eta pixkanaka Jon, kantu, entzun berri dugun kantu berri honen, grabazio prozesuaz, behin banda osatuta, estudiora joan behar da, bideoklipa ere egin duzue, eta uste dut, beste leku batean irakurri dizudalako, hasieratik garbi zenuela, esku honetan jarri nahi zenuela. Bai. Nik uste, damutu nintzen aurreko lanetan, aurreko aterreman lehenengo diskan, agian, ez dakit zelan esan, baina produkzio prozesua
gehiago zaindu ez izanaz, demutzen apur bat horretaz. Eta oingoan arginekan hori nahi nebala, hori zaindu eta hori mimatu eta alik eta beren egin. Eta bai, sorte handi esen eban, jagoa hormatzearekin jarri nintzen harremanetan, eta hasieratik egun jan abestietan lantzen, eta bueno, nik uste guztiz bete-betean esmatu zebala abestiarekin, eta edo nundik eruan abestia berek proposatu zuztan bide hori nik uste zuzena izan zala. Bai. Kasu horretan gertatzen da gian ez, sortzaile ari da, kantuak sortzen, lan berriak egiten, kantu bat ikin bueltaka, eta puntu bat iritsi liteke nor itxutu ere egin zaitezketen, eta ja ez duzuen ikusten ze gehiago eman zema buelta eman eta eman iraunda ere, mugimendu bat iristen da non ez dakizuna non dijo eta kaso belarri fresko batzuek kasu horretan asko laguntzen dute. Bai, nik uste produktore on batek egiten da bena da prozesu artistikoan parte hartu. Prozesu artistikoaren parte izan. Eta nik hori botan eman faltan aurreko lanean, eta hontan izan dut, jagoarekin holan sentidunaz, hasieratik lagundu ostala prozesu horretan, eta prozesu artistikoaren parte izan dela. Eta hor dago emaitza. Eruan dago abestia puntu batera, non ni aurretikan ez noan imaginatzen nik inora. Kirolariek esaten dute, prestatzaile fisiko batekin hasten direnean, prestatzailearengan konfiantzarik ez baldin badute, ez dutela emaitzik ikusten, musikariak ere berdinak behar du, produktorearekin konfiantza izan behar du, bai edo bai? Ez dut inorze konparazio horien, baina, bueno, baliteke, bai, izan daiteke. Nik aurretikan ez nekan esperientzia berekin ez neban lanein, baina bai, entzun izan ditut, eta izan ditun bai egindako lan guztiak, eta pentsatzen nun bai ideia hona zala, eta momentuz oso pozik nago emaitzarekin, bai. Eta zentzu horretan musikariak ere irekita behar du egon, ezta? Bai. Jaso ditzakeen proposamene dirazukizunetara? Bai, eta batzuetan, bueno, proposatu izkidan gauza batzu bai, ez esan behar izan dute, baina bai, batzuetan egia da ez da erraza ideia argi bat eukitzea eta irekita gundi esale bai. Agian, ez dakit, sorpresa hartzen duzu, ez? Esan duzu, hemendik bai, hemendik ez. Nik uste gauza batzuk karri euki bardia zela, eta gero beste batzuetara, irekita gon. Eta disko, bueno, kasu honetan kantu bat estudioan grabatzerakoan, norberarentzat, musikariarentzat berdina da, bakarlari formatoan joan edo banda formatoan joan, gauzak asko aldatzen dira, edo... Bueno, aurretikan bazegoan ja abestia landuta. Aurrekoan, bakarlari modua jo nintzanean, gero beste instrumento batzuk dauz bai, disko horretan, baina ez dakata inbeste garrantzia, edo ez nien inbeste garrantzia ban. Kasu honetan, bai, jajun ginen ideia batekin, eta berak puntu hortatik hasita ja hasi izan gauzak aldatzen. Eta bai izan esan? Bai, hori, bazegoala ja aurretikan lan batein da. Eta garbi zenuen halako soinu nahi dut, edo hor ere egonda bilakaera bat, edo kantua bizirik egonda estudioan? Bai, hor egonda bilaketa bat. Bilaketa, hori. Bai, eta... Claro, askotan ez dakizu, eta batzutan ez dakizu arrisku hartzen ari zaren, apostu bat egin behar da, azkenean, eta hori ingen bai. Eta gaur egungo gizarte honetan, Jon, irudiak ere asko agintzen du. Ez du ukatuko, ez du ezer asmatuko hori esaten baldin badugu, eta kantuak publikatzea ondo dago, baina beste euskarri bat ere behar du, beste bultzada bat behar du, eta zuen bideokliparen autu egin duzue, eta hori ere asko zaindu duzue. Bai, bueno, horrekin lotuta, bai, esan oin zingo nahi bauzue bideoklipari buruz, baina nik bai pentsatzen egiten ditu dena bestia bai direla nahiko sakonak edo letra, bueno, ni behintzat letrari bai ematen dutzat garrantzi handia, eta mainstreamean batzutan olako ez dakit letra sakonek ez dute lekua. Orduan, nik uste kasu hontan lotu dugula, eta bai, batu dirala alde batetik letra sakon bat, eta melodia errepikakorra edo itzaskor bat. Eta bueno, orduan horregatik iruditzata bai garrantzitsua, ez? Letraren garrantzia esan denun. Eta irudia bebai bat egin behar du horrekin. Arginekan Amaia Lejarretarekin landu nahi nuela, margolaria, Durangarra, bueno,
izugarri miresten dut bere lana, eta ezagutu ginenetik duela ja 4 urte, esan genuen, nosi bat egin behar dugu lan elkarrekin, eta heldu da momentu. Ordune, bai, bideoklipan garrantzia, nik uste, jende asko kentzun zaban abestia, baina gero bideokliparekin ikusi zabanean, ordun ulertuzun asko sobeto, edo sakonago abestiaren esan naia. Goiuri nik orain txeia esperantza guztiak galdu dute. Orain arte banekien, azkeneko urteetan diskoak osorik etzirela entzuten, Spotifyen eta ez genuela tarterik hartzen disko bat osorik entzuteko, baina orain Jonek esan digu, letra sakon batek ere ez daukala lekurik, nora guaz? Irudiak ikusi egin behar dugu dena. Pentsa aurrekoan komentatzen genuen, ez? Atzo zetaken kontzertuan egon ginela eta une batzuetan pantaietan erakutsi zigula atzetik zer gertatzen ari zen. Eta pantaiari begira geundelako, nik uste dut bazekielako ondo ulertuta, belaunaldi berriek eta pantaia garrantzia ematen diegun, eta orduan, pantaiek ere eukizuten horrelako pixua kontzertuetan, orain irudia dena da, horrek ere pena ematen du. Bai, irudia dena da, baina ez dakit, gauza bada, ordu beteko diskoak ez egiteak gaur egun, hori ulertzera nintxi ninteke, norbait egiten badu, behon deiola, baina da letra bat ere luzegia denaren sentsazio hori izatea, ez dakit, hori Jon... Luzea ez, baina bai askotan azalekoak, nik uste, mainstreamean dagozen letra asko, hau nire iritzia da, bai, iritzia pala, baina, bai, gehienak ez dira oso sakonak, eta ez dut arterik, ez dakit, letra sakonentzat, edo musika lasaiarentzat, edo musika... Eta horregatik nik uste abesti honetan lortu dugula, apur bat hori, melodia errepikakor bat, edo txaskor bat, eta letra sakon bat. Nik ez dakit, askok esaten diate, eske olako letrekin, no seke, baina eske ez dakit beste moduak idazten, eta behar hori, behar bat da, azkenean, holan idaztea eta horri buruz idaztea. Esan duzu, Jon, txiki-txikitatik egontzarela musikari lotuta, beti musikaren bueltan, musik irakaskuntzan ere badiar duzula, orain proiektu, kantu berri honekin, ez da, txikitako Jon Momak espero zuen, bere bideoklipen batean body paintinga egin beharko zuenik? Ez, body painting, duela gitxi enterana zer dan, amaia sautu nodanean, baina ez, keba, txikitan gainerako naz, pila bat urtez musikari lotuta, baina trompetari lotuta. Eta trompeta izan da bide laguna txikitatik. Eta hori, duela 5 urte hasi nintzenean nire abestiak aurkezten eta jotzen, ordun baztertu nun apur bat, baina nik uste txikitan ez. Jolasten eban, hola, izpillon aurrian eta komunian eta abesten eban pillo. Eta beti amesten un igual banda baten ez dakik kantatzeko, kantatzen, imagina, irudikatzen nintzen nintzen, bai. Baina holako bideoklip baten ez. 2021 batean, hemen egon zinenean, kontatu zenigun, ia konturatu gabe, zure letretan lurra, sua, airea, elementuak naturarekin harreman handiko letrak aterazitzea izkizula eta abestiak sortu eta ondoren konturatu zinela batzegoela horrari bat naturarekin eta orain bideoklipean ere ikusten dugu uretan mugitzen, dago mugimendua berriro ere natura ez duzu galdu, ari hori. Nik uste ez dakit, beti gonaz lotuta naturari, esango nuke baiet, gurasoak naturan bizi dira eta beti danik egonaz lotuta. Eta kero, kusi jende asko ez, iritzi berdinera heldu zan, bideoklipa ikusterakoan. Esan zidaten, eski da oso autentikoa zuzara horrez, natura, ura, beti agertzen dalako, ura, natura, eta izan daiteke, ez dakit. Gustatzen jata, pentsatzea baiet. Korapioa desegiten dudanean itzuliko naiz Ari zeteriko da motxila pizutsua. Eta galdetu dezakegu Kolonbiarekiko loturaren gatik, ze gauza bat esan behar dizut, bideoklip honetan lehenengo iruzkinak da besarkada bat Barrankillatik horrelako zerbait, eta bigarren kafean egon zinenean grabatu genuen hola bideotxo bat eta igo genuen gure sareetara eta YouTubeen gaur behiratu dugu eta horretan, uste nire bazterrak abestiaren lehenengo iruzkina ere badela aupazu besarkada bat Kolonbiatik. Beraz, hemen
fan sutsuak dituzu... Bekusi, hori izango da, aurreko udan, egon nintzen, Kolonbiara jo nintzen, eta bira txiki eta sume bat antolatu neban, autokudeatuta bai, baino jarri nintzen harremanetan nengo euskaletxeekin, eta bai, ez dakit, sei kontzertu egin ditun, haiek antolatuta, eta hori da harremana, ara jo nintzen, haien etzean geratu nintzen, bueno, tratatu nintzen super ondo, eta bueno, harritu nindun, zelan, naiz eta, bueno, jaio izan, sentitzen zian super euskaldunak, eta, bueno, zesan kristonako aukera. Bai Kolombia ezagutzeko, eta nire musika han zabaltzeko. Eta, bueno, izan zen, esperientzia zoragarria, porque sortzen dituzun hemen eta zure inguruan, eta sortzen dituzun abestiak, eta abestiak zelan ez dakit, zelako impactua duten bebai beste munduko parte baten dauzen pertsona horietan, ez? Naiz eta beste hizkuntza bat izan, eta egin ditun kontzertuak, eta euskeraz abesten eban, eta baseuan ulertzen esan duen jendeak, eta negar egiten zuten, emozionatzen ziren, nori izan da nietzat kristonako oparia, eta aukera. Nau, super eskertuta, Karibeko euskal, ondo esango izena, Karibeko euskaletzea. Eske aldatu hemen izena eta Karibeko euskaletzea, bai. Así que hemendik haientzate bai besarkada handia bat. Ze polilla. Germanentzat, bai. Bai, eta azuk era zapore ona utzi zenien seinale, horrelako iruzkinak egin dizkizutenerako, beraz horrek ere pentsatzen dut norberari poza emango diola, ez? Horrela kanpoan ibilita gero, horrelako iruzkinak irakurtzea pozgarri izango da. Bai. Nik uste kanpoan zauzenean bai sortzen dian harreman horiek fuerteagoak direla, baina bai, guztiz ados, bai. Bueno, Jon, apurka ari gara, elkarrezketaren azken minutuetara iristen, baina 2024an itzuliko naiz, kantuarekin etorri zara, 2025an gaude, itzuli zara, esan genezake jada, zein dira MoMAk taldearen aurrera begirako asmoak? Bueno, momentuz, abesti batzuk grabatuta dazkagu, eta beste batzuk grabatzeko bai. Zeintzuk aterako ditugun ez dakigu. Hasieran grabatu genitunean, argi genitun hoiek izango ziala, baina ikusita ze impacto ukida ben honek, eta ze harrera ukida ben, agian grabatu gabe dauzenak aterako ditugu lehenengo. Intentzioa da grabatzen jarraitzea, eta grabatzen ditugun gauza guztiak apurka kaleratzea, bai. Abestia banaka kaleratzea, bilduma modura hori zehazteko dago, edo esan liteken arte kontatu, guk hemen ez dizu primiziarik eskatu nahi. Zehazteko dago. Ideia bai da, behin danak kaleratuta dagoenean, agian bildumain eta disko fisikoain. Baina, bueno, hori apurata horrego, bai. Eta zuzenekoaen kontua badago MoMAken buruan? Zuzenekoak pare bat egin ditugu, eta, bueno, moldatzen ari gara, azkenean diskoan agertzen dana, zuzenekoan alik eta modu oberenean agertzeko. Eta hor dakagu kristonako erronka, lau musikari gara, eta bueno, efekto eta ez dakit, instrumento ezberdin asko daude, orduan gabiz alik eta oberen moldatzen grabatutakoa zuzeneko on bat emoteko, edo bai, kalitatezkoa. Eta zuzeneko horretan izango dute lekua, Jon MoMA bezala 2021an argitaratutako disko horretako kantuek, ze hori ere bada beste gauza bat. Bakarkako kantak taldearekin sortzea gauza bada, kanta berriak egitea beste bada, baina lehenik eginda dauden kantak zuzenekora taldearekin moldatzea ere, hori ariketa bada. Bai, bueno, momentuz egin ditugun kontzertutan bai lagadugu holan espazio txiki bat, non ni geratzen azbakarrik publikoarekin, eta usultasun horretan botatzen ditu nire bestiak. Prestatzen ari garen zuzeneko honetan, ez dakit nire gustatuko litziateke espazio hori ukitzea, baina, bueno, dana adostu beharko da. Bueno, denborak erakutsiko digu, ze bilakera hartzen duzuen, hemen galderak egin eta gine ari gara, eta kaso, behar ez dugu lekuan sartzen ari gara Goiuri, beraz. Oso gustora gonez, gustora nago bai. Akaso Goiuri elkarrezketa borobiltzeko, eta gaurko saioa borobiltzeko, bigarren kantu bat eskatzea izango dugu honena. Hori da, eta agurtu egingo dugu saioa, edo bueltan agurtuko dugu. Nahi duzun bezala, hori jazuk ikusi. Bueno,
uste dut badela horrela borobiltzeko, irratsaio bat borobiltzeko oso modu proposa abesti batekin agurtzea. Beraz, entzule, bihar hemen izango gaituzue, naiz irratian, bigarren kafean. Egon hori bezala, goizeko 10:05 hor bueltan. Bazpare 10:00 piztu irratia. Hori da, albisteak entzun eta listo. Hori, albisteak entzun eta gu hementxe izango gara orain, disfrutatu doinu hauekin. Doala gure gonbidatua... Eskatuko diogu ze abesti izango den? Bai. Ze abesti eta zalpentxo Izan behar nun, sortu duten azkenengo abesti izango da. Ez da, grabatuta orain, baina bai dakagun intentzioa, asmoa oin grabatzeko eta kaleratzeko. Así que abestien izena eraldatzen da. Primizia, beraz. Hori da. Eskerrik asko, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzagatik, eta nahi duzunean, segi. Eskerrik asko zuei gain. Oso gustora gonaz, benetan bihotzez, eta hori, mila esker. Eskerrik asko. Ze ondo. Eskerrik asko. Bazoekin momak. Argi ugari ez da geri, agurtu egin ginen momentu horretatik. Itzalitzelak badatoz, nire gana etorkizunean proiektatuz. Etan ere, zure falta somatzen. Zeharkatu zainbat odei eta ostarte, elkarri emandako bizi bultzadaren menpen. Hainbat gauza bizi eta gero, inspirazio iturri ispilu eta zutabe izan zarelako. Hemen ere, zure falta sentitzen dut, ezagutu zenut, nire bertioan, bildu egin bazintu, zure itxaropenak, betezin izan manitu. Baina nire zu ezala eraldatzen jarraitzen. Margoekin egindako paisaietan, urtanta batek klausotuzun gure hortzilua. Bertan mamuekin dantzatu nun, egun sentirarte, baina gau horretan betiko ilunduzun. Etan ere, zure falta sentitzen dut, ezagutu zenun, nire bertioan, bildu egin bazitu,
zure itxaropena bete zin izan banitu, baina nire zu ezara eraldatzen jarraitzen dut, sentitzen dut, eraldatzen jarraitzen dut, sentitzen dut, eraldatzen jarraitzen dut. Keep calm and bigarren kafea.